Bueno, ba, lehen panelaren eta atxedenaldiaren ondoren, mahai inguruari emango diogu orain hasiera. Lehenik eta behin esan, aurtengo jardunaldirako aukeratutako gaiak, ba, antropologiatik bertatik ez datozen, baina gaia euren egunerokotasunean bizi duten hainbat pertsona ekartzea eskatzen zuela, edo behintzatala iruditzen zitzaigula. Eta hori dela eta ba osatu dugun mahai ingurua. Alde batetik, Ane Irazabal, freelance kazetaria da, azken egunotan Idomenin Greziako kanpalekuetako batean egonda, eta, bueno, ba, berarekin hitz egin ahal izango dugu Skype bidez, bueno, momentu honetan Bilbon dago, baina Skype bidez egingo dugu konexioa, hasiera batean Grezian egon behartzelako, eta bar. Gero, Ibai Jauregi daukagu, beraz, Sorosle lanetan aritu da Lesbos Irlan, eta beste hainbat kiderekin batera, Basque Lifeguards taldea osatu du, eta hainbat Soroslek parte hartzen dute bertan. Eta gero gurekin daukagu baita ere Patricia Bárcena, CR Euskadiko zuzendaria, eta abokatua da bera. Eta berak batez ere hitz egingo digu Europako marko legalari buruz. Europako marko legala nola dagoen une honetan gai honen inguruan. Ondoren izango dugu aukera, bueno, izango duzu aukera hitza hartzeko, gertatzen dena da, bueno, Anerekin konexioa egingo dugula eta Anek hitz egingo du, 20 minutu izango ditu eta gero utzi egin bar gaitu, beraz, Patricia eta Ibairekin hitz egiteko aukera izango duzue. Orduan, Anerekin hitzeko, saiatuko gera berrira berran ekartzen duen eta bestela... Agur, gerarte. Bai? Kaixo, Ane. Zure. Entzuten da? Bai, entzuten da, Ane. Ba, oso ondo. Bale, hemen daukazu areto guztia zuri begira. Ah! Esaten ari nintzen, bueno, aurtengo jardunaldietarako aukeratutako gaiak, ba, antropologiatik bertatik ez datozen, baina gaia euren egunerokotasunean bizi duzuen hainbat pertsona ekartzea eskatzen zuela. Eta, bueno, ba, zu freelance kazetaria zarela, bueno, orain bi egun atzo iritsi zinen, Euskal Herriera orain bi egun Idomen nintzen den. Eta, bueno, ba, esan bezala 20 minutu dituzu, ba, zure esperientzia kontatu eta ba, bertatik bertara ikusitakoa azaltzeko gane, nahi duzunean. Ba, bueno, orain txeko putzen ez, atzo iritsi jendokatik, ba, esperientzia eta esaten diet oso gogar... Itxoin, hane momentu txo bat moztu egiten da, momentu bat, ez dakit arazo tekniko bat den, edo... Esaten diate, zure, zukara, badaukazu kaskorik edo, Ane, edo mikrofonorik hitz egiteko, edo... Bai, pintutxo bat, eh? Bai, bueno, zuzeneko, gauzak. Baina fondo jarri dugu, bai. Momentu txin. Bai. Momentu.
presa anek presa dauka barkatu eskerrik asko. Anek presa dauka eta horregatik ba konexioa orain egin behar dugu horregatik ari gara itxo egiten, Bai. Está azkarregitzen itegatik anaz. Vale. Listo, entzuten da? Bai, Ane, esaten digu teknikoak saiatzeko pixka bat mantxoago hitz egiten, bai, eta horrela hobeto entzuteko, bai? Vale. Bueno, ba, barkatu txaron aldia, baina pixkatxe bat zoruen parena bila bilboko redakzioan hau eta ez nauen kaskoak, ez nitxun kaskoak topatzen. Ba, kontatzen bilena. Gu iritsi ginen Idomenira martxoaren hasieran, hain justu errefuxatuen kontrako gaz negar eragileak bota ostian, egon zan otsaila amaieran errefuxatuak saiatu ziren Mazedoniara gurutzatzen, esia gurutzatuz, ose, esiari salto eginez, eta Mazedoniako poliziak gaz negar eragilea erabili zuen errefuxatuen ostian, errefuxatuen kontra. Horren ostian, bueno, erabaki genuen Idomenira itzultz joatea, ikusi genuelako poliki-poliki gero eta errefuxatu gehiago pilatzen ari zirela bertan, gu iritsi ginenean egunero 2000 bat errefuxatu iristen ziren, Mazedonia hasi zen poliki-poliki gero eta muga gehiago jartzen, hasiera batean guztiak onartzen zituen, gero poliki-poliki hasi zen bakarrik onartzen Siriako errefuxatuak, Eritreakoak, Bareinekoak eta Irakekoak, eta gainontzeko guztiak, ba poliki-poliki pilatzen hasi ziren. Gertatu zena zen, Austriak, lehenik Alemania eta gero Austria hasi zirenean mugak jartzen domino efektu bat sortu zen Balkanetako ibilbide guztian, lehenik Serbia eta ondoren Mazedonia, eta orduan Mazedoniak erabaki zuen bakarrik onartuko zituela Siriako eta Irakeko errefuxatuak, baina ez zituen onartuko ez Damaskokoak, ez da Tartusekoak, ez da Kurduak, ez da Irakeko bat ere markatu. Orduan, izugarri mugatu zuen. Gu iritsi ginen momentuan, oraindik refuxatuen artean esperantza bazegoen, ez? Haiek bazekiten pilatuta zeudela, baina uste zuten, bueno, lehenago edo berantuago, agian egun gehiago pasatu beharko zituztela, baina lortuko zutela Mazedoniara gurutzatzea. Guk bizi izan dugun prozesu guztia izan da izugarria. Ze ikusi dugu nola esperantza osoa galtzen eta nola muga guan geunden bitartean behin betik bitxi den. Eta ikusi dugu prozesu hori errefuxatuen aurpegietan. Nola iritsi ziren ilusio guztiarekin, nola ezarri zituzten kanpadendak, eta gero euriarekin, lokatzarekin, eta mugen itxierarekin nola geratu diren, ba guztiz harrapatuta. Inoren lurrean gainera, ez? Azkenian hori mugaldeko eremu bat da, Idomeni ez da kanpaleku ofizial bat, nazio batuen erakundeak eta beste erakunde batzuk sortu zuten trantsiziozko kanpaleku bat izango balitz moduan, eta desastre bada, izugarrezko desastre bat bihurtu da. Azken egunetan ikusten ari garen ekintzak oso famatu egin den ibaiaren zeharkatze hori, eta dira ekintza desesperatuak. Ja, errefuxatuen azken aukerak nolabait Mazedoniara iristen saiatzeko. Ikusi dute ezinezkoa dela, eta nik uste dut aste hauek oso garrantzitsuak izango direla, benetan ikusiko delako zer gertatuko den, hau da, zein ondorio izango dituen
gaur ez bada bihar, Europar Batasunak Turkiarekin sinatuko duen akordioaren ondorio horiek, eta errefuxiatuek zein alternatiba hartuko dituzten. Hau da, leku aldatze programan sartuko diren, eta itxaronaldi baten ostean Europako herrialde desberdinetara eramango dituzten, Grezian asilo politikoa eskatuko duten, baina denok dakigu Grezia oso egoera tamalgarrian dagoela, eta ez daukala azpiegiturarik errefuxiatu horiek guztiak jasotzeko, edo alternatiba aurkituko dituzten eta beste ibilbide batzuren bila hasiko diren. Atzo bertan, hiru pertsona ziren berriz ere Siziliako kanala zeharkatzen, beste 2400 pertsona erreskatatu dituzte itsasoan, beraz, badirudi berriz ere Siziliako kanalaren ibilbidea berriz ere zabaldu dela neguaren ostean, eh? Udaberria iritsi da, itsasoa pixka bat bareago dago. Beraz, gure esperientzia oso gogorra ez da lehen aldia errefuxatuekin, errefuxatuen afera nolabait kubritu dutana, baina kasu honetan oso berezia izan da, ze errefuxatuak bertan harrapatuta ikusita egunero, bazeuden pertsona batzuk egunero ikusten genituenak. Eta egunero haiekin hitz egiten genuen, zer moduz pasatu duzue gaua, zer moduz zaudete, eta ez dakit zer ikusiko eta ez dakit zer gertatuko den haiekin, ez? Beraz, ikuspuntu pertsonaletik ere ba oso gogorra izan da, ze kasu honetan tratu pertsonal bat ere egonda askorekin. Bai. Bai. Mazedoniako mugan, eta, bueno, askotan horrelakoak gertatzen direnean, ez, nazioarteko kazetariak izan da orduan hartzen du, ez, son handiagoa, ez, kontuak. Bai, bueno, gertatu zen azan, nik uste dut hemen gauzak pixkat banatu egin behar direnean. Alde batetik, egia da, guk bagenekien errefuxatuek Mazedoniara gurutzatu nahi zutela basotik, eta guk haien nolabait ibilaldia jarraitu nahi izan genuen, legediarekin eskuan, Mazedoniak eskubide guztia zeukan gu atxilotzeko eta guri isun bat jartzeko, ze Greziatik Mazedinara guritzatzen ari ginen, Grezia Europar Batasuna da eta Mazedonia ez, beraz, muga ofizialetatik zeharkatu beharra dago, eta guk ez genuen egin. Gertatu zena zen, Mazedoniako agintari aprobetsatu zutela gu denak komisategian geundela, hau da, 12 ordu atxilotuta geundela, errefuxatuekin nahi zutena egiteko. Orduan, berriz ere, eserita izan zituzten orduak eta orduak mela-mela eginda, eta gero, bueltako ibilbide berdin egitera derrigortu zituzten, hau da, ibai bera zeharkatzera eta gau ez. Eta irudi horiek ez daude. Zegu ez geunden, eta orduan, immunitate guztiarekin, nolabait jokatzuten errefuxatuekin gu atxilotuta geunden bitartean, ez? Beraz, erabaki taktiko bat izan zen. Zer, azken finean, gu Europarrak garen enean gure atxiloketa isun bat ordaintzera mugatu zen, ezer larrik izan, ez? Nolabait, aprobetsatu zuten egoera hori, ba, gero haiek errefuxatuak berriz ere Greziara nahi zuten moduan deportatzeko. Hori izan zen pixkat kontua. Eta gainera, arreta mediatiko guztia gugan zegoen, ez zegoen errefuxatuen gan. Beraz, ez genekien zer gertatu zen haiekin, ora joan ziren, zer gertatuko zen, zurumurruak zabaldu ziren agian Turkiara deportatuko zituztela, baina une horretan arreta guztia gugan zegoen, ezkaztari gan, eta gu 72 pertsona ginen, eta ez zegoen arazorik, azkenean babestuta geunden zentu hortan. Beste alde batetik, imaginatzen dut, bertatik bertara, egonda, diskurtsoen, ez, diskurtsoak, ez, batzuk eta besteak entzutea, bueno, deigarria egingo zaizuela, ez, alde batetik, antzaudete, eta horrelako egora bat bizitzen ari diren pertsonekin hitz egin dezakezue, eta gero beste alde batetik, daude medioen, eta baita ere agintarien diskurtsoak, ez, hane? Bai, bai. Eta oso deigarria izan da, adibidez, iragan asteazkener arte, Greziako gobernuak ez du inolako komentariorik egin Idomeniren inguruan. Existituko ez balitz bezala zen. Oda, 13.000 pertsona zeuden bertan harrapatuta, eta kanpale ofizial bat ez denez, gobernuaren txatetzegoen. Orduan, oso arrazen zentzu hortan.
gobernuak, ikasiko gobernuak eta egia da, kanpaleku ofizialak eraikitzen ari da, baina idomenin zeudenak etzeukate inolako arretarik. Eta gero, Europar Batasunaren isiltasun osoa. Iragan astean iritsi zen lehenengoko Europar Batasuneko lehenengoko ordezkaria, Dimitris Abramopoulos, emigrazio komisario, durate hilabete bat bakarrik egon dira errepresatuak, ez dute inolako bizitarik jaso. Gaur goizean adibidez, arratsaldean Angelina Jolie doa idomenira. Baina hilabete bat egon dira isiltasun osoan, ez? Orduan, bai, badago kontraste izugarria, haien hitzen artean, hau da, haiek benetan pairatzen dutenaren artean, eta gero Europatik, Bruselatik iristen direnen adierazpenen artean, ez? Ze, guk ikusten ditugunak historioak dira, pertsonak, izenak, abizenak, eta Bruselatik iristen direnak zenbakiak dira, eta zenbaki horiek humanizatu egin behar dira. Ane, mila esker, parte hartzatik. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur. Bueno, esan bezala Ibai Jauregi Otegi, sorosle lanetan aritu da Lesbos Irlan, eta beste hainbat kiderekin batera Basque Lifeguards taldea osatu du, eta bueno, ba, euren esperientziaren berri kontatuko dut. Vale, lehenik eta behin, eskerrik asko etortzagatikan eta eskerrik asko gonbidapenagatik baita. Bueno, esplikatuko gutxi gora bera gukan zela mota egin degun, ez? Eta ze ikusi degun. Elkartu ginean Zarautz eta Orioko lau lagun, sorosleak, eta, bueno, batez ere izan zen, telebizan ikusi genulako, imagen asko botatzen hasi zian, ba, hango berri, eta konturatu ginenean ze behar zegon, jarri ginen harremanetan hango ONG batzukin, eta galdetu genien, ia sorosleak falta zituzten, edo nahiko jende bat zegon. Eta batzuk esan ziguten, jende asko zegoela itxasoan lan egiteko, baina beste batzuk esan ziguten jendea falta zela, eta jende hiltzen ari zela, ez? Orduan erabaki genuen, ba, hegazkina hartu, eta gure neopreno eta aletakin bakarrikan, ba, altzena laguntzena joatea, ez? Eta erabaki hartu eta hortiken bi egunera ja, bueno, hegazkina hartu genuen eta hegazkina hartu genuen zehara, Atenasa, eta gero Atenastikan Lesbos uartera joan ginen, ferriz. Gastuak jeste aldera beti ibili ginen, bueno, ba, altzen gozan merkenak hartuz, ba, ferrian adibidez, ba, lotan lurren gatu ginen, ba, pasajea merkea bat ateratzeko. Ze bidaia guk ordaindu genuen, bakoitza bere poltsikotik. Eta bueno, uartera iritsi eta jarri ginen harremanetan hango ONG importante batekin, galdetu genion ia uartea kubrituta zeukaten, ia sorosleri falta zuten eta esan zuten beak iristen ziela dena kubritzena, orduan gure beharrik ez zegoela. Eta esan zuten, arte ezkero badakazute jutea hegoaldera. Hegoaldean jende gutxiago dago eta bueno, tarteka barkuren bat iristen da. Eta hori erabaki genuen hegoaldera jestea, eta izan zen kotxearekin iritsiara, kotxe bat alkilatu genuen bertan, eta kotxearekin iritsi hegoaldera, eta 10 minuturako jauretan ginen. Zikusi genuen barku bat bazetorrela, arean datzetik beste bat, eta esan, bueno, neoprenoa jantzi eta uretara sartuko gara. Eta hori ikustean, ba, pentsatu genuen bertan gehatzea, ez, Mitilini herrian, hori da hego ekialdean dagoen hiriburua da. Eta bertan asentatu ginen, pixu bat alokairuan hartu, eta lehenengo gauean, ba, ja lanean hasi ginen, gaueko 11etan irten ginen kalera, kotxearekin, eta gu ibili ginen zonak zituen 12 kilometro, orduan 12 kilometro egiten ibiltzen ginen kotxeakin bueltaka. Barkuak gauez datozenean batez ere, bertan doazenak saiatzen direlako mobilakin argiak egiten, ez? Jakiteko kostakoak barku bat iristea doala, eta jakiteko nora iritsiko dien. Orduan, 12 kilometroetan ibiltzen ginen bueltaka, ikusi argi hoien bila. Eta egun batzutan izaten zen, bueno, gau askotan tokatu zaigu, bueltaka, ba, 1 kilometrotik gora egitea, buelta. Eta, bueno, hau abenduan izan zen, esperientzia hau, abenduan egon ginen hiru astez, eta
egunero kalkulu bat atera genuen eta egunero gutxi gora bera laguntzen genituen 10 barku. Barkuak ikusten dezuten olako adian, han puzgarriak ibiltzen zian, ez zian ibiltzen normalean egurrezko barkuak, iparraldean bai, baina egoaldean ez. Eta barkuak legalki dia 10-12 persona ibiltzeko, hemen juten zian 40 personatik 60 tartean, beti. Imaginatu hor dunaz, ze kondiziotan pasatzen dian. Pasajea bakoitzak ordaintzen du 500 € eta 1000, 2000, 3000 arte entzun dugu ordaindu dutela batzuk. Eta da ordu terdi, 4 orduko pasaje bat. Barku merke batean, barkoa 400 € balio ditu, ez ditu gehiago balio. Orduan imaginatu ze diru mugitzen dianan, ez? Mafiak eta egotean normala iruditzen zaigu. Azkenean, 50 persona, 500 € baratutare bakoitzeko, 2500 €. Bider 10 barku egunean, 25.000 €. Gu ginen zonan bakarrikan. Eta uarte oso ondila, uarteak 60 km ditu. Eta uarte gehiago daude aparte. Orduan gure lana zen vigilantzian egotea, eta bueno, argazkiontan ez dantzen baten adidez oso txikian ikusiko balako, baina hor eguzkian ezkerretara ja, barku bat ikusten dugu, barku hiri dingi deitzen zaiet. Eta bueno, ba, ginen demora guztian vigilantzian. Barkuak iristen zianean saiatzen ginen uretara sartzen eta lehenengo asistentzia ematen, ez? Lehorreratzen lagundu, barkutikan irteten lagundu, lasaitu bazi, jendea oso tenso etortzen dalako normalean. Eta hemen ikusten da hori. Askotan etortzen zian leku txarrera eta saiatzen ginen barkua pixka mobilizatzen, lehorreratu era bat barkua, jendeak uretara sartu beharrik ez izateko, ez? Barkutikan irteterakoan. Jende mota ezberdin asko tokatu zitzaigun, asko ezinduak, gerraren ondorioz amputazioak izan dituen jendea, adineko jendea, umeak, era guztitako jendea, ez, mota guztitakoak. Gure lanan barne baita, uretako asistentziaz aparte, lehorreratzen zianean, ba, berotasun ematen saiatzea eta goxotasun pixka bat, ez, horren faltan zielako. Pentsatu irteten dian lekutik irten da ere, egun asko pasa behar dituztela Turkiarako kostara iristeko, eta geho, Turkiatik Greziara pasatzeakoan, ba, bueno, esperientzia oso gorra bizitzen dituztela. Eta orduan saiatzen ginen pixka bat, berotasun hori ematen. Kasu askotan tokatu zitzaigun gauez batez ere, barkuak ikusten genitunean, etortzen edo entzuten genitunean, ze oso urrutira entzuten zian, gerturatzen ginen gutxi gora bera bagenekin nola iritsiko ziren, eta orduan gerturatzen ginen zona hortara, eta igual momentu batean motorraren soinua entzute utzitzen genuen, jaetzen entzuten. Eta linterna potente batzuk eta bagenekin argitzen genuen, eta txalekoan reflektore batzuk emantzen zituzten, eta horri esker urrutire ikusten genitun. Eta konturatzen baldi ima ginen, motorra geratu zitzaiela edo, uretara sartzen ginen, igeri juten ginen beraia zeuden lekura, heltzen genitun eta lehorreratu egiten genitun. Hemen lankide bat gauean lo geratu zen eta hotza zula eta sua piztuz egoten ginen normalian. Eta hemen argazkiontan ikusten dugu beste kide bat, Agnurrekoa zakaten autobus batzuk, zeuzkaten autobus batzuk, eta autobusak iritsi orduko, barkuak iritsi orduko, guk abisu ematen genien Agnurrekoari mesedez autobusa bialtzeko. Autobusa bialtzen zuten eta zera, lehenengo kanpamendura ematen zituzten. Eta kasu batzutan autobusaren zaion birrizatek ginen ordu bat, ordu terdi, bi ordu, eta ordu saiatzen ginen goxotasun pixkat emateko kotxean sartzen bintzat aurrak, algen nituen jendea sartzen. Eta, bueno, abenduko esperientzia eta geho, abenduan bueltatu behar izan du ginean ez gogoa genulako, bueltako bideia hartu genulako, eta etxera etorri orduko, hasi ginean ja, bigarren bideia bat planteatzen. Eta saiatu ginean, rekurso gehiago lortzen, ez? Diako batzukin hitz egin, diako lehendakaritzakin hitz egin genuen, eta esan ziguten ambulantzi bat utziko zigutela, ara eramateko. Eta, bueno, argazkentean ikusten da, nolari gen prestatzen, ba, hori, irten baino bi egun lehenago utzial izan duzik gutelako, eta prestatzen, ba, argiak takendu eta lan asko izan genuen. Ambulantzia eamatean narrazio importantenetakoa zen, uretako moto bat eaman alizatea, ez? Erreskaterako gauzak asko errezten zizkigulako. Eta uretako motoa taldekide batzun artean erosi genuen,
ambulantzia barruan sartu genuen bai motoa eta remolka baita, eta bai, 3.000 kilometro egin genituen, bai, etxetik atera eta Atenasaino, eta Atenasan hartu genuen gero ferria. Eta bueno, hanek esaten duen bezala pixka, o hanek esan duen bezala, ba, pasabierri izan du ginen Mazedoniatikan eta Serbiatikan, eta bai, Europazkanpo dauden hirietan, ba, ez dakigu, Europarrak gaizki ikusi dauden, edo beraien sistema dan, baina, bueno, tasak kobratu zizkiguten, ambulantzia pasatzeagatikan, berez ez da legala, baina beti aitzakiaren jartze dute, ez gure kasuan izan zen, ba, guretako motorra ezin zala ambulantzi barruan eaman, eta ez daka logikarik. Eta horrek pixka mindu ginen, uste genuen baino diru gehiago astatu behar izan du genuen, baina, bueno, moldatu genuen, iritsi ginen Greziara, eta nola bat lanean hasi ginen. Gu iritsi aurretikan, justu egun bat lehenago, Sevillar suhiltzaile batzuk daudean voluntario bezala lanean baita, eta haik atxilotu zituzten, personen trafikoa atxikituz ez, ezan justifikatu izan, orduan hiru lau egunera libre utzi zituzten, baino guri sistema guztia aldatu intziguten. Egun batetik bestera debekatu egin zuten itsasontzi guztiak sartzea uretara. Orduan, erreskateko ontzi guztiak kanpoan geratu behar izan duzien, gure uretako motoa tartean. Orduan, ba, lehenoko sistema berdinarekin segi genuen, ez? Abenduan nahiko ginen sistema berdinarekin. Hau da, suhiltzailetakoa, deskuian dagona, bi taldeak elkartu ginen eta elkarlanean nahiko ginen erabat. Eta hori bai, ontzietan lehen esan dugun bezala, ez da guztitako jendia, umeak etortzen dira pila bat, esageratu da. Normalian edadeko jendia baino gehiago, ze askok, familia askok diru ez baldin badaukate viajea ordaintzeko familia guztiarentzat egiten dutena da seme alabak bialdu lehenengo. Beste familiarren batekin normalian saiatzen dira bialtzen, ez? Baina beste ume batzuk etortzen dira liberretikan, inor gabe. Eta Alemania, bueno, Europan mailan esan da 10.000 ume desagertu direla eta hori dena, ba, parte handi batean horregatik da, ez daukatelako heldurikan behaiekin joteko. Orduan bidean, ba, edozein lekutan galdu litezke, edo zer gauza pasatzen da. Hemen ikusten da, bueno, manta termikoak eta eraman genitun, eta gehoan beste donazio batzuk izan genitun, eta manta termiko pila bat erosial izan du genuen, eta lehenengo asistentzian barne hori sartzen da, ez? Ba, berotasun ematea, orduan manta termikoakin forratu edo tapatzen genitun, eta erropa lehorra bialduzun jendeari esker, ba, bueno, erropa aldatzen genien baita, ere kanpamendura biali aurretikan. Ze kanpamenduetan ez dire iristen, hainbeste jende iristen da, ez dutela, ezin dutela lan guztia behaik egin. Beste bolondres batzuk, salda beroa edo tea edo ematen zieten, hipotermia kasu asko tokatzen ziren, eta bueno, laguntza horri esker, uste bizitza asko aurrera atea dela, ez? Kasu batzuk tokatu zitzaizkigun oso-oso estremoak, juxo-juxo atera dienenak, mediku batzuk ere bazien, eta hiri esker lortu dugu. Eta bueno, argazki honetan ikusten da, umeekin beti saiatu izan dugea, tratu gehiago izaten, ez? Ba, behientzako askenean gorrago izango dalako, orduan beti saiatu izan dugea, goxotasun gehiago ematen. Eta batzukin lortzen genuen oso-oso errez, parrez hasten zian saituan, jolasean hasten ginenian, baina beste batzuk behiratua galduta izaten zuten, eta saietzen ginen jolasean, eta ez genuen lortzen rekuperatzea. Hemen ikuste dezute txaleko bat, Yamaha markakoa, ze marka ona, ba bueno, oidenak imitazioka dira. Pasajea ordaintzea zaparte, barkurako, obligatzen dituzte txalekoa eostera, baina txalekoik balio dute 2 euro hola, imitazioka dira, Turkian fabrikatzen dira, ez dute inungo normatibarik betetzen, eta bueno, egiten dute itxura gatikan, ez balio du lako berez. Abenduan, esan dugu, 10 barku atenditzen genitun gutxi gora bera, eguneko, eta urtarrilan, ba, Europak Turkiari eskenitako diru laguntzagatikan edo, fronterak erdi itxi egin zituzten temporada batean, eta urtarrileko lehenengo, azken 15 aldian izan ginen, eta hor, lan asko egin behar izan du genuen, gau batzutan 40 barku atenditu behar izan du genitun,
Baina otxailan ja maila asko jetxi zen. Otxailan ja nabaritu genuen, egunean hiru barko etortzen ziren, lau, bost. Polizia fronteriza, Frontexa hasi zen lanean, garaia zen, lehenago hasi behar ziren berez, baina bueno, Sevillarren atxiloketaren ondoren erabaki zuten lanean hastea. Eta egiten zuten azan, barku itxasontzia handiakin irteten ziren, eta itxasuan aurkitzen zituzten dingi guztiak, gelditzen zituzten bertako jende guztia beraien barkoan hartu eta portura eramaten hasi zian. Orduan konturatu ginen gure lana erabat aldatzen hasi zela, ez? Ba, kostako lana bukatzen hasi zen eta lehen asistentziak eta horren beharrare ezan izan ondia. Bai saiatzen ginen azan, iristen zien barku gutxia leku segurura iristea, hemen ikusten den bezala arkaitz asko dalako, ondartzak, guk ondartzak deitzen genien, baina ez dago ondartza ondartzarik, ez dago ondarrik, dena harria da. Orduan itxasontziek arrisku handia dakate. Eta hau da, bueno, barkuak intzo zer egin beharra dakate, eta egurrezko barkuak eta hasi dira pilatzen, kanpamendu egin dute esplanada handi bat, eta gordetzen hasi dira. Baina, bueno, hau bukatuko ez den gauza bat nola denez, ba, ez dute nahiko leku izango. Hor ikusten da, txaleko pila, bueno, txaleko guztiak hasi ziren pilatzen zona batean, ez, uarteko zona batean, baina saiatu zen hiriburutik aparte gordetzen. Bestela, aireportuan onduan gordeko balituzte, abioian pasatzen jende guztiak ikusiko lituke txalekoak airetikan. Eta ez zitzaien gustatzen ideia, eta orduan iparraldera eman zituzten txaleko guztiak. Eta hor ikusten da, ba, esaten dena, 4 milioi persona gutxi gora bera pasa dela, akaso gehiago, ba, hor ikusten dira txalekoa kontatzen hasi, eta hor daude 4 milioiak. Hau da, kanpamenduetako bat, kanpamenduak, anek esan duen bezala, bereizketa bat egiten dute, ez? Batetik daude siriarrak, batez ere siriarrak, errefugiatu bezala hartzen dituztenak, eta bestalde hartzen dituzte ia denak emigrante bezala. Orduan, kanpamendu hau da batez ere siriarrentzako, eta hemen, bueno, kondizioak ez dira kaso oso onak, baino mejoratu leizken gauza dira, baino, bueno, ez dira ingeizki bizi bertan. Bungalo estiloko habitakulo batzu prestatuta dazkate, eta bertan egoten dira. Eta hau da, beste jende guztiak egin behar izaten duna, ez? Kanpamendu hortatik kanpo, beste kanpamendu bat sortu zen, ilegalki, baimenik eskatu gabe, eta, bueno, ba, bertako ONG batzuk eta eraman zituzten denda batzuk eta bertan jartzeko, eta bertan lotan egoten dira. Kanpamendu honen kondizioa bai oso txarra dira, eta esaten nahi bizian desmontatu egin gote zen, ez? Legal, ez dela legala, eta, bueno, denak bialduko gote zituzten. Eta oaingo aldaketa guzti hauekin, oain gertatzen ari dien aldaketa guzti hauekin, ba oso posibile da denak entzea. Umeek, asko txokatu zion gauza bat izan duzen, umeen kanpamenduaren atal bat zegoen umentzako, eta bertara joan ginen bisitan. Eta ikusi genuen, ba, horra azaltzen den denda hori, umentzako prestatu azakaten, eta bertan marrazteko eta jolasteko eta aukera izaten dute. Eta marrazkia begiratzen hasi ginen, eta marrazki guztia dira gerrako marrazkiak. Beste batzuk itxasoko marrazkiak, uretan jendea itota, marraztuak, odola, dena tragedia, ez? Ez zeon, ezer, alaitasunezko marrazkiik ez zeon.